Lau ordu daramatzago hemen eta ez dugu ezer arrantzatu hasieraze ideia izan duzun. Lasai, Andoni, pazientzia. Gutxien espero duzunean helduko diote amuari. Amuari heldu, zeinek, algortako sirenoak. Ni arraina izango banintz, ez ninduke erakarriko, zizare ziztrin batek. Teknika berriak probatzeko ordua da. Teknika berriak zer egin behar duzu? Baina, Andoni, favorez. Txorizo pusketa bat jarri behar diozu? Zuzte, arraia gu uste baino azkarragoa dira, Zuze nahiago zenuke... Ara? Zer da hori? Botila bat? Filmetan bezala? Hortxe, ara, mezuakin eta guzti? Mesua? Bueno, atera, ea zer dioen mezuak. Josema Azpeitiarena da? Berriz! Kaixo, pintxo eta pote. Pasaren astean argi geratu zen asko daukazuela ikasteko. Juan Mari Arzak zuen pintxoekin pozoitu zenuten arren ondo dago. Eta ez dizue salaketari jarriko. Gaur misio berezi bat bete beharko duzue, toki berezi batean, Algortan. Bertako pintxopotearen sekretu guztiak ikusi, ikasi eta probatu beharko dituzue, izan ez gero inor pozoitu gabe. Algortaraino? Andoni, Algortan gaude! Eta misioari indarrez aurre egiteko sorpresa txiki bat izango duzue Algortako portuan. Zorte on, Josema Azpeitia. Sorpresa? Begira, Andoni, begira! Euskal Herriko porturik ederrenetako batean, edo agian, ederrenean zaude. Algortako portuzarra. Pintxopote, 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 nan, glug, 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 glug. Pintxopote, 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 nan, glug, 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 glug. Bla, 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 ja, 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 ja. Aixo! Bagatoz! Joño, nolakoak zareten Algortakoak, Elkandori ere ez zioten horrelako harrerarik egin Getarian. Agian ez zuen merezi. Majoa txistularia, Saiatua bada behintzat. Harrera zoragarria egin digute, baina agian esan beharko zenioke gitzara joari bat. Ez dela beharrezkoa gehiago jotzea, Bai, agian bai. Eskerrik asko, jauna! Ez duzu zertan gehiago jo beharrik. Hartu atxeden lasai. Eskerrik asko eta hurren arte, Ezin du zinetxi, hasier pixka bat urduri jartzen hasia naiz gizonanakin, Bueno, lasai gizona, aspertuko dalako batean, lasai. Gainera, despistatuko dugu izkinaren batean, ez dago baino azkarragoa izango. Honek beldurrezko filme bat dirudi, Badaki zer egintzen duten azken pintxopotean edo tankerako zerbait. Bai, edo txistulari diabolikoa. Ea, pentsa dezagun zer egiten duten protagonistek beldurrezko filmetan, gaizto atzetik dutenean. Ez dakit, galtzetan pixa egin? Ez badakite. Bakoitza beraldetik korrik ateratzen da. Bai, hori da egiten duten.
Bai, klaro. Eta bakoitzak bere aldetik harrapatuko gaitu, eta gorrak utzi. Begira, nik atzera kontaketa egingo dut, Eta keinu egiterakoan, korrik aterako gara. Venga, 3. Ez dela ondo aterako. Hortxera, to! 2 bat 0, orain korrika! Jode, Andoni! Kaixo, barkat. Ni baino lehenago etzan txistularirik sartuko taberna honetan, ezta? Ez? Eskerrak. Andoni naiz. Apa, ni Jaime. Kaixo. Bueno, Algortara etorri naiz bertako pintxopotea ezagutzeko misioa dudalako. Hemengo pintxopotea benetan berezia da? Bai. Bai, zergatik. Ba, bueno, giro oso ona da, eta jende pillo, eta gainera taberna pillo bat parte hartzen dute, eta oso ondo dago. Eta zein gurutan egiten da, zein kaleetan edo... Ba, kale guzti honetan hemendik goraino, Bai, eta gero beko aldean ere egiten dute. Bueno, sartzerakoan ez diot ondo erreparatu, eta ze izen du tabernanek? Salem. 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 Eta zer dela eta hori, sorginkeria Ba, dago? ez, bagia esan gu hartu genuenan taberna izen aldatu zioten, baina hau taberna baspaldikoa da, eta Salem izan da beti, eta... Beti Salem izan da, eta hala mantentzen da. Kuriosoa, izen hori izatea. Bueno, ostegunetan egiten da hemen pintxopotea? Bai. Bai. Osea, gaur gauerako dena prest izango dezue, pentsatzen dut, horretan nahiko zarete. Horretan gabiz. Pintxoa prestatzen ari zarete? Bai. Lagundu dezaket? Bai, noski. Bai, pasako gara orduan aurrera. Bale, ba. Bueno, ederki, ze pintxo da, prestatu behar duguna? Bueno, bada kabia izena deko, pintxonekin irabazi genuen azkenengo getxon egin txapelketako Euskola Bersaria. Kontxo, ez da gutxi. Eta da, bueno, patata ziniko kabi bat. Eta nola egiten da zehazki kabi hau? Bueno, ba, hemen atxan badeko nola egiten den. Ba, da, mandolina batekin patata zatitu, gero kabia egin, eta gero frigitu. Bere denbora eramango du, Bai, ez egitea. dauka bere Horregatik daukagu hemen aurreratua. Esan daiteke hau dala Salem tabernako pintxo izarra? Izarrenetako bat. Izarretako bat, baituzu gehiago ere, Bueno, baina sari duna hau. Ba, hemen badoko karriera prestatuta. Ardun da bete, ondo bete. Osagaiak denak bertakoak dira edo Bai. kanpotik ekarritakoak? Ez, hemen. Toke bat, bateko, da marrubia. Kontxo, gazia eta gozoa. Izu, hau probatzeko modukoa izango da, ez? Bai. Ez dago momentu txarrik horrelako pintxo bat jateko. Osoa, Posten naiz. Nahi badizu prestatu gehiago, Aizu, barkatu, hemen ez da txistularirik sartu, ez da? Ez, ke ba, inondik ere ez. Eskerrak. Iesi nabirun. Aizu, ze pintxo barra ederra dokazuen hemen, Ni esker. Ja. Zehatzen gea. Satistegi taberna, ez da? Bai, hori da. Bai. Ikusten dutola marinel eta itxazukitu nabarmena duela, ez da taberna honek? Zergatik? Ba, arrainak da gure espezialitatea. Nondik ekartzen duzu arrain freskoa eta non erosten duzu, Ba, ondarrutik ekartze digute. Ondarrutik? Bai. Egunero? Ia egunero, bai, eskatzo dugunean beti. Aizu, hemen, itxasoari begira zaudete, nabarmena da. Eta hor ikusten dut, hor iristen diren trasalantiko handi horiek ere, ara iristen dira, eta ara Bai. ikusten duten lehenengo gauza algorta izaten da. Bai, eta igotzen direz, bai, batzuk Eta bai. igotzen dira, Bai, izaten ditugu, bai. Eta zer da, zein da gehien eskatzen duten pintxoa, o gehien gustatzen zaien pintxoa? Ba, hemen etxeko espezialitatea dugu itxastriku txangurroa. Bai, gozoa da. Erakusterik baduzu? Ba, noski amaitu dugu jada, bai, ointxe egingo dugu, bai, Bale. prestatuko dugu. Orduan, sukaldera joango naiz? Bai, jeitsi egin behar da. Hortik bera. Bai. Bale.
Bueno, Irati, ja sukaldean gaude, itxastrikuarria prestatzeko prest, ezta? Bai. Zeintu dira osagaiak? Ba, bueno, lehenabizi txastrikoa etortzen zaigu. Hau ja zabalduta daukagu, kendu diogu gorringo guztia, daragi guztia. Da gero prestatzen dugu hemen fondotxuet, ba, tipula, senario eta barazki batzukin, nola txiki-txiki egin da, oso birrinduta. Sartzen diogu bere haragia, eta gero amerikana saltza jartzen diogu. Hola hartu, eta goraino bete behar da, edo... Bai, goraino, ia goraino, segero bezamela botatzen diogu eta gazta pizka bat gratinatzeko. Bale. Osake, hau, holaxe, izta? Gehiago. Gehiago, Zizan rata. Esku zabala zarete. Bai, oso. Taberna muta. Bale, eta gainetik bexamela, ezta? Hori da. Bale. Eta bexamela ere, nolabait, estali arte edo... Ba, hori da. Eta gero hemen gainetik gazta. Bai, gazta botatzen diogu, labera doa, Ara, eta hola geratzen direz, bai. Sorpresa! Ja. Hau izango litzateke lehenengo fasean eta ja azkenengo fase. Hemen dena den beste pintxo mota bat ere eskaini duzu, zein dau? Bueno, brotxeta bat egin dugu entrekotarekin eta sitake perretxikokin, Gernikako piperrekin eta txerri batekin. Eta hemen ere beste, ez dakit, hau zer da? Ba, pepino enboltini bat bezala, egalusearekin, egaluse tartar batekin. Eta, zesan duzu hau zer da? Hori da mango binagreta bat. Mango binagreta bat? Bai. Osa, mango zein dako? Ja, ba, usaina ez duela oso fuertea. Bueno. Ikusi nahi dut nolabait, oixe, apa, txaldeon, haizu, destornilladore batekin pasa dira, o iruditu zait, edo... Ba, uste do baiet, ba, barra handia deko gunezta. Ja, destornilladore izugarria baino, jude. Bueno, osak, hemen ere destornilladorek ere eskaintzen dituzuen? Bai, jartzen ditugu, bai, kopa pila egiten ditugu. Urdinola bezala, gauera arte egoten da. Bai, gauera arte, goizetik gauera ino. Bueno, eta hau probatzeko, ze erreminta erabili behar dira? Ba, koilaratxu bat, ezta? Goilaratxu bat, Baina nik uste, hau pizka bat txikia dela zen. Igual, goilara txikiago batekin. Txiki batekin, baina hemen ez daukat. Bueno, Goilara lasai. txikiri sukaldean ez daukat. Vale, oso ondo. Emango dira zu, ederki. Ea, ba? Abioia dator. Ba, oso, Oso dago. Oso goxua. Nola bat zugo gomendatuko. Bai, arrazu duzu gati. Oso goxua, benetan. Bueno, mila eskera izu. Zuei. Ez dakit hau hemen utziko dudan, edo baten jango du, ezta. Bai. Baskarrik asko Irati. Zuei, etortze harren. Dana, Ni esker. Ondo izan. Pasier, zemuz? Bueno, ba, oso ondo, hor Satiztegi tabernan, itxastrikoa egindako pintxo bat hartuta, ba, digestioa egiten eta paseoa ematen. Itxastrikoa, benetan? Bilboko haizak algortaraino iristen dira, da? Algortan klasia dugu, estilo hau, Eta txistulari jasanezinak, ezin dut sinetxi, atzean untzi genuela uste nuen. Bai, nik ere, bai, ez dakit zer egin behar dugun tipo hau gainetik entzeko. Ez dakit, agian dirua eman. Gabonetan etortzen diren aurrekin funtzionatzen dit. Eta zenbat emango diot, 5, 10 euro? 20 bat. Okei. Ez badago. Vale. Aizu, Tori, eskerrik asko. Ikusten, nolentzero joan zaigu kantatzen dutenak bezala. Bi txampon eman eta beste batzui molestatzera. Ba, bai, hau pakea. Nere bizitzan ondoen inbertitutako 20 euroak izan dira, benetan. Bi bazera got. Epa! Hau bai. Barkatu, zer ari zara prestatzen? Esto es una copa, un destornillador, en concreto, el destornillador de la casa. Infusionamos vodka con frutos rojos y lo servimos con un toque de cava en el final y zumito de naranja, Schweppes naranja y bien servido, como antaño. Eta kristalesko kaskezur baten barruan, osea... Sí, un vodka canadiense llamado Crystal Head, es una calavera que es más para el espectáculo que creamos. Vodka eta bestetik ze prestatzen duzu, bai? Frutos rojos, zumo de naranja, cava y Schweppes de naranja. ¿Y con otro tipo de alcoholes también preparáis? Sí, tenemos rones, hacemos con abatonca, tenemos ginebras... Ronarekin bai, eh? Ahí también está con frutos rojos, pero le suelo dar un toque de vainilla, canela. La abatonca es mitad canela, mitad vainilla. Tengo aquí para que vea. Agian nahiago izango dut horrekin, eh? Vamos a darle un toque de canela. Hor kanela bota duzu. Es un poquito de hielo seco para infusionar en frío.
3,5. Un poquito de legendario. Bueno, eskerrak kotxerik ez dudan hartu behar. Hemen bizina ez bertan. Tranquilo que no vas a ir fuerte, ¿no? Lo de los polvos talco... Esto es para enfriar, es CO2, hielo seco. Ah, hori ere izotz. Ahí. Ah, ya. Un poquito de naranja. Eta naranja... ¿Tú o Hamlet conoces? Sí, ser o no ser. Sí, no sé. Ja, hori zer da, ze botika jarri didazu. Ah. Estos son 2 bitters. Este en concreto es un aroma de naranja, un amargo. Y este es un amargo, pero es más ronero, es más mezcla de toques roneros y exóticos. Que se me ha caído aquí una flor. Sí, eso la has es puesto tú. decorativo. Ah, zu jarri dezu. Ah, vale. Baina hori ez da hartu Puede behar. comer si quiere. Ah, sí, bueno. Es comestible. Bien, guazen ba. ¿Rico? Pues sí. Bai. Tiene equilibrio. Hainbat zaporen nahasketa dauka. Bai, oso ondo. Hau oso arriskutsua da, es muy peligroso esto, eh? Sí, porque entra muy fácil. Oso errez hartzen da, bai. Bueno, os voy a invitar a un chupito. Orain Con fuego. txupito bat prestatu. Txupito? Con fuego. Con fuego. Vas a Zuarekin, encenderlo con fuego, lanzándoles una bolita de fuego. zuarekin piztuko dituzu. B52 son a 3 colores. Orain ze botatzen aiza Baileys. Aha. Bai, hori da, sí, así se dice, sí. Eta bain, hirugarren hau zer da? ¿Esto qué es? Gran Marnier triple seco. Ahí. Esto es para que prenda bien fuego, seguro que no vaya a haber ningún problema. Se le aporta un toque de absenta. Absenta! Ai, ama. Orain Rica. absenta bota behar dio. 70 grados solo. Izan ala ez izan. os recomiendo que os apartéis porque voy a lanzar una bola de fuego. Alde batera joan behar dugu? Bueno, vale, ederki. Y quema bastante. Y quema bastante. O sea, yo me aparto aquí. Por supuesto. Sí, lo has conseguido. Sí, majo. O sea, no, ciertamente, lo has conseguido. Una pajita y rápido. Pero no pretenderás que me tome esto de un trago. Pues sí, mira, te enseño. Venga, dale tú. Sí, yo creo que el que tienes que darle eres tú, ¿eh? Me cago en la leche. ¡Oh! Rico y con fundamento, la hostia. Todo es posible en este mundo. Zuzendariak egiten du, dale. Zuzendaria oso ondo. A ver. Esto es meter Y de una. Como los de Bilbao, joder, como los de Bilbao, ¿cierto? Lo del fuego que hay por arriba, eso vamos a obviarlo, ¿eh? O sea, No pasa nada. Que se diga que eres de Bilbao, la hostia. ¡Vámonos! Un poco más. ¡Epa, tío! ¿Ves? Rico. ¿A que sí? Kike, zer da hori? Soy muy malo, sí. Chicos, ahora se ve el fueguito. Ondo altzaude. Bai. Laguntza behar duzu. Ez, eskerrik asko. Aizu denen, zure urperia ez daguna egiten zaite. Ba, izan daiteke bai. Nortzara zu? Izena endika. Indika guarrotxena. Bai. Atletikeko aurrelari famatua. Bueno, famatua edo... Aizu, zuk Urte eman asko pasatu dira, ja. Eman diozu atletiki daukan azkeneko kopa, ezta? Atención Endika, buena posición de Endika y gol. Gol de Endika. Gol Zenbatetan del Athletic, gogorarazi dizute zure bizitzan, duela 32 urte sartu zenuen gol famatura. Batez ere atletikek jolasten duenean finalen bat, orduan bai berriro bideo ateratzen dute, berriro galderak, berriro ia nori izango den urrengoa, eta horrelako gauzak, bai. Eta zer egiten du futbolari ohi batek baratz batean? Nik usten duen futbolari hoiak ibiltzen zirela, jate batean edo Mediterraneoko hondartzaren batean. Behar bada gaur egungokoak bai, baina nire garaikoak ez zuten hainbeste irabazten bizitza osoan lan egin gabe egoteko. Guk zorionez edo zoritzarrez ez dakit lan egin behar dugu eta ni
Andarduna ikastolan gorputz hezkuntzako irakasle naiz. Irakaslea zara. Eta horrez gain, denbora pasatzeko ere bai, gortu txiki bat dekot, bai. Ikus dezakegu pixka zure Bai, baratza? bai, bai. Ederki, a ber, zer daukazen landatuta. Nola hasi zinen baratzen mundu honetan? Bueno, familian beti ohitura izan dugu baratze ipintzen, hori, denbora pasatzeko eta udan gure piperra, gure tomatea jateko, ezta. Bueno, Endika, Euskal Selekzioaren alde, politikan ere lehen lerroan aritua zea, niri esan didate zu saltza guztitako perresila zarela. Egia da? Bueno, ez da egi borobila. Egia da, Euskal Selekzioaren alde egin dudala, eta esaiten zorreran egon nintzela ere bai. Gero politikan izan zen, nolabait, elkartasunez edo. Momentu batean mai nazionala atxilotu zuten, jendea behar zen, esan zidatenia ni politiko ez naiz, eta ez nago prestatuta mai nazional batean egoteko inungo partidoan, baina, momentu horretan beharrezkoa zen, eta, joan nintzen. Eta laguntzarren joan zinen. Baratzetan bezala, batak besteari laguntzen. Bai. Apa, kaixo. Apa, Orkestu zaitut. Hau Rocío da, Kaixo, Rocío. Apa, berez uruguaiarra da, baina bai. baitu euskalduna ere bai. Bai, uruguaiarra. bai. Eta nolatan uruguaitar bat hemen, Euskal Herrian? Aspaldi hasi nintzen ikasten, han Uruguain bertan. Uruguaien bertan egon zinen euskara ikasten. Bai, eta handik urte batzuetara, erabaki nuen hona etortzea. bizitzera. Eta zergatik euskera, eta zergatik Euskal Herria? Familian amaren aldetik euskaldunak ziren, eta lotura baneukan euskaletxean. Eta uda baten, egon zen aukera bat euskara ikasten hasteko, eta animatu nintzen. Eta nongoak ziren, zure arbasoak? Nafarrak. Nafarrak ziren. Eta Euskal Herritik zer gustatzen zaizu gehien, ez dakit pintxopotea, adibidez? Pintxopotea ondo dago. Dantza taldekoekin joten gara. Dantza zaiaren ostean pintxopotea hartzera, eta bai. Nondik ibil gaitezke pintxopotean? Orain modan dago gortan batez ere basagoiti etorbidea. Hor sustrai tabernan edo horrelako batean alduzu pintxo gozo bat jan. Erki, pasa beharko dugu. Gertatzen dena da, Algortako hirigunetik pixka bat aldendu naizela, txistulari baten gandik iesi, histori luzea da. Hurbilduko nauzu? Nik orain ezin dut, baina uste dut Landerrek eraman behar dituela raultz batzuk Algortara eta eraman alzaitu gure bat. Bai, esaten badiazu non dagoen Lander, boten gara. Bai, Rocío, urte askotako, zaindu barratza, egongo gea. Gero arte. Bueno. Orduan, zu zara, Endika konbentzitu zuena, hortu ekologikoa jartzeko? Konbentzitu ez, konbentzitu bera bakarrik ingo zan. Nik aholkuak eskatu nizkion eta berak, oso onak edo txarrak. Endikak esan dit, zu gero Algortara joan behar duzula, arraultzak eramatera edo, eta orduan, zurekin joan naiz inportez bazaizu. Bueno, beharra iten badozu aputxu bat, eronko zaitu. Bueno, bai, lagundu behar bada, lagunduko dut, ez dakit oioi jaten ematen behar... Baserritar itxura itzela dekozu, así que ondo ingozu. Vale, Endika, mila esker, hemen gelitzen diz, zure lagunarekin. Mila esker. Ederki. Hala, zeu hartu kuboa. Bai. Ni oioa altza eta azpiko arrutxek hartu banan apurtu barik, Berak ikusten duela kendu egin behar dizkiogu, mania hartuko lokatute dau. Orduan hemen... Sentitzen baina semeak emango izkizote, ontxo. Goizean beste 30 bat jaso da. Josuz! 30 arrautz zenbat oiontatik? Hemen egongo dire 70 oio. 70 oio? Eta jasoten dodaz 40 arrutxe ingeru eguneko. Ontxo.
Ez txisturik, mesedez, ez txisturik. Tranquile, tratzitxe zoamen ba. Nor zara zu? Zuek ez zait txistulariak ez da? Txistularitxo. Arrantxari gara. Eskerrak, ez, txistulari batengatik iesi, hemen izkutatu naiz, barkatuko diazue. Beraz, arrantzaleak zarete? Bai, hori zer. Ja, eta barkatu, zuekin joan naiteke arrantzaitera? Etorteko, ez da du aztoko da. Bueno, nahi badu. Bai, eta oso ondo portatuko naiz, Horrela, Eskerrik asko. Venga, ba. Ni zukaldaria, izan zukaldari naz. Taberna badako, Saniko taberna dako. Saniko taberna. Bai, ordu libretan edo dakote den denpora libretan baitzasun itxu dut. Eta zu arrantzalea zara? Arrantzalea, baik gaztetan egon naz urpeko arrantza egiten txapelketan. Urpeko arrantza Urpeko arrantza, bai. Bizi naz kabretonen landetan. Eta hor arrantzale asko dago, eta txikitan ikusten. Sartu zaizu, ez da, grina hori, ederki. Aizu, eta ni kapaz izango nintzateke hola txipiri batzuk ateratzeko? Ahi ba, paritu bai. Bai, bueno. Hau potera da. Potera, oso ondo. Potera, hura bitxin da. Hemen nolabait ere koska egingo dute txipiroiek, ez da? Bai, hori ze. Eta hola besterik gabe botatzen da? Besterik gabe botatzen da. Bueno, dena den, ez dakit, baina... Zerrako zuburuan egin be. Oin kontatuko dizut. Begira, esango duzue, baina hau nondik atera du hau? Hau da magia, mutilak, magia, beira. Bai, ez eguzu, amuen imini hori txalizue. Hombre, ez dakizu ze ondo funtzionatzen duen eskez. Hauri dio, Alberto, Arrantzale da! Bai, Baina! Fine gainera. Fine, ez dakizu. Bai. Nik olakoekin harrapatu izan ditut, bueno, baina, ikusiko ez. Amaina zikue. Ras! Holaxe, Venga. Orduantxe. Larga. Holaxe, botako du, hemen, jak. Holaxe. Argaitz, hemen naizta hain urbile onda alasai, ez da, Ikusten zaitzut gane, ez daite, Eta eskuek gora bera. Bai, gaina bera zen monumendu honekin, Hoize. Bueno, ostra, zerbaitek, jude bat, zerbaitek harrapatu indu. Toma! Itzuli txorizue. Kantauriko txipiroiek Salamankako txorizokin. Hori dok, Prestatuko ditugu hori. Bai, hemen taberna bat dago, hemen herri zen. Bai? Brasak eta dakozenak eta unaiek eta ara jungo gara igual. Unai taberna, lagunduko aldiazu Unai taberna. Hombre, neu jungo nahi zeugaz. Hori da, bueno, ropa saldatu, Bai, hori ze bai. Bai. Zukaldai Pipolito jungo gara. Ba, guazen lur hartzea, bai. Txipiron! Bueno, zenbat arraultzak gartza izkizu? Bueno, aldote zen danak, porque asko erabiten dauriez. Normalmente, 120 amabi dozena. 120, hainbeste behar dituzte, Bai, behar dauriez. Hemen txerago bazter. Bai, hau da bazter. Gatik da berezia, taberna? Bueno, berezia beste gauza batzuen artean, kristolau pizzak egiten dauriezelako eta tortilla erraldoiak, ikusiko duzu. Tortilla erraldoiak? Tortilla itzelak, bazkatzeko moduen. Kaixo, Jon, ez da, Andoni naiz. Jon. Bueno, hemen zure arraultzak. Bueno, zuk behar dituzunak. Zureak zuk ere emango dituzu gainean, ez da? Hore da. Bueno, Landerrek esan dit, pizza izugarri honak egite dituzuela eta tortilla erraldoiak, hala da. Hala da. Bueno, zer esango dut nik, ez da? Erabiltzen dituzuen osagaiak zer dira, arraultzak bezala bertakoak edo bestela? Gehiengoak bai. Gehiengoak bai. Aldugun guztia erabiltzen dugu bertoko produktuak. Inguruko hortuetakoak eta horrela. Ederki, zer esango izut nik, ikas dezaket edo ikusi behintzat nola egiten dituzuen tortilla erraldoi horiek? Bai, noski. Guztiko modukoak izango dira, barran dagoen ikusita. Bai. Pasa gaitezke orduan, ikustera? Arrera. Egiten da, tortilla hau, gotzak ikuste ditugu, prestatuak, zure sukaldariarekin, Ander, ez da? Ander. Ederki. Ikusten dozunez, ordeko patata, tipula bota egiten dau. Orain odolostea. Odolostea, denak, kantitateak izaten dira erraldoiak ere, noski? Hori da, noski. Orain pizkat alegria riojana. Alegria riojana, beka, alegria! Dena modu tradizionalean, hemen ez dago horrelako asmaki gizonik, venga, labortzeko hartu, ta. Dena nastu. Nik buelta matera probatuko nuen, baina, hor arraultza daude, baina nik potroerik ez horretarreko. Raka. Hori da, tortilla puska.
Hau probatu beharko da, ba. Begira, arrantzatzen ibili gara eta begira zenolako txipiak hartu ditugun. Eta komentatu dugu, non prestatuko ditugu hauek ondoen? Eta Unai Taberna. Horixe. Horregatik. Osea, sartu gaitezke? Bai. Bale, venga, guazen. Orduan, lehenengo pausua txipiroia garbitzea da. Importantea. Oso ondo, zaitezket garbitzen, Guazen. Tira, aurrera. Bueno, orduan, orain nola zein da hurrengo pausua? Arkaitz, Unai, zein da hurrengo pausua? Bueno, hurrengo pausua orain Unaiak ingo dana, izango da, plantxan imingo dauz gorputxak. Bai? Beran gorputxak plantxan imingo dauz, politxo, eta euren errejoak edo hankak edo izterak dako nizena, ez da itxen esaten dan. Hauek? Ba, imingo dauz sartenan, eta bera botako dau, bera katxapur batek, eta bera dakon sekreto bat, sekreto abile bat dakona, bera, tximitzurri ditzutzen txoiamen. Hemen tximitzurri, bai. Hori nik entzuna neukan, honea baskaltza etorri izan naiz askotan, eta bakit hemen tximitzurri berezi bat eta sekretu bat daukazuela. Eta horrekin batera, hankak prigituko. Hor dago, koska, tximile egin koska. Bueno, hasiko gara orain gorputxekin, hasier, izan ezu, plantxan iminde. Banan, oliba purtso bat, bota doz, orain. Orain sartenan, hasiko gara, euren errejoak ero hankatxoak eitzera. Aizu, eta jendeak zen nahiago du, horrela prestatuta edo modu tradizional saltxan, bere... Gaur egunez... Horretan... Ez que guztoko dako da hori, batzuk igual saltxik ingo zu hau, beste batzuk igual plantxan, neuke guztoko plantxan dakot. Baina Euskal Herrian betidanik, beti prestatu izan dira txipiroiak bere saltxan. Horixe, tradizionala da. Tximino iti beren tintan, horixe da, bai hau ez dako ditxula txarra, Ez, oso na. Azkar egiten dira. Bai, honet plantxan. Plantxato pera imile. Vuelta y vuelta, oso ondo. Bueno, hain sekretua etorriko da, semitzurriaren sekretua orain. Tximitzurria, bai. Sekretua. Errezeta ez diguzu, emango noski. Ezin emol. Sekretua denez, bai. Gainera, algortan taberna asko daude, zure sekretuaren atzetik. Hor doa. Ja probatzeko gogoaz, Bai, zaina, Honek errejo. Iki... Horixe, iaz. Ahí está, oso. Nebe probatuko diat, ja? Impresionante. Arkaitz? Ederra. Bueno, eta honekin batera ze ardo mota hartuko genuke? Txakoli bat edo... Ardo txuri bat, nik uste dut ardo txuri bat, ameko geure ardo txuria, txakolina. Bizkaiko txakolina. Bizkaiko txakolina. Importante detalle hori. Bueno, hemen egon gaitezke platera bukatu arte, baino... Hoize, beste gauza batzuk egin behar ditugu, ez da? Hori, lana dugu aurretik, beraz. Jode, Unai. Eskerrik asko. Unai, betikule, zure txien, ederto, Oso ondo. Eskerrik asko, Unai. Bauaz, Arkaitz. Bauaz, aparte. Txistulari madarikatuak erdilo, utzi nago. Zerbait behar dut, berpiztu eta nere etortzeko. Kafe bat da, horrein txabar dudana. Eta zergatik ari naiz nere buruarekin hitz egiten. Geixo. Unon. Kafetxo bat jarriko dira, eskerrik asko. Zuri. No? Izu, bizitzan edan dudan kaferik onenetakoa da, Bai, ustelan. Zer egiten duzu ez zuek, hain kafe hona ateratzeko? Zera nahiken da nik esi lehenengo, da gero egin. Hoxe. Ez, hemen dekogu Natalia. Natalia, kaixo. Natalia Gomez da hemen ikusten dozu moduen. Ikusten dut, txapelketak edo irabazi dituzuela, ez da, orduan, zu zara, txapelduna. Bai. Kontxo. Eta orduan, kafe on bat egiteko, zein da sekretua, ez dakit, nondik ekartzen zuek kafea adibidez?
Jo, kafie bakoitzak origen diferente, oza, jatorri diferenti edekez. Bai. Orduen ja gustoran gaitik da. Hemen daue geisa dekogu, gero handekogu ze lau origenekoa, da ja hori da lau leku desberdinetakoa. Nasketa. Bai, da geroan bestien Kolombia huila dekogu. Orduen leku ezberdinetatik datoz. Baina badago jakiteri pixka bat, ez dakit, nozio gutxi batzuk pixka jakiteko kafe on bat zerbitzatzeko, ez dut esaten onena izatea, baina ni sartuta... Zerbitzatzeko, bai. Bai. Lau erderaz esaten dire, hay 4 M's. Mano, molienda, materia prima eta makina. Makina. Zuri zen geratunaz? Eta horri B bat jartzen badiogu, borondatea, adibidez, ni sartzen banaiz eta saiatzen banaiz pixka bat ikasten, bai? Bai, sartu, klaro. Inportaz bazaizue, pixka bat ikasiko dut. Ze kafe mota prestatu behar dugu hor? Panama geisa ingo gu. 1.600 metrotan hasitakoa da. Eta, Panamakoa da geisako varietatekoa. Eta ze kafea egingo dugu? Panamako kafea da, baina egingo duguna zera de baki bat, edo... Ez, cappuccino egingo gu. Cappuccino. Bai, bi preparetan gauz, batak berak latieko deu, marraskitzu egingo deu, da gero zuk bestie. Nik egin behar aldetu. Saiatuko gehintzat. Hemen ikusiko gu, esni emulsion egin deu. Horre espumetxu geratuko da. Eta zelan, ikusten dozunez, goiti botaten deu, da holan apurre balantzi egiten da, da beterik dauenien, eurrerantza botatezu, bizotzan antzeko aieko. Apurra egizau, ez negizau jauzi bida, bilur barik. Ez da itxuritzen. Ez da. Bueno, pixka txuritu da. Biot txiki bat izan daiteke... Abstraktoa, marrazki abstraktoa da. Kromosomaren marrazki bat, ez dakit, halako zerbait. Igrekoa moten dugu, azkenien... Eske ni bete izan naiz margolari abstraktoa, gehiago. Bueno. Torrelako zerbait atera zait. Lurren jartzeko. Oso ondo ez da, bai, eskerrik asko, saiatu naiz. Hombre, lehenengo aizetako ez da txarto urten, Zaporez behintzat goxo egongo da. Bai. Azukre barik hartzeko, be. Eguntxe irlandesa ingo gu, amengo kafe espeziala dana. Hemen whiskize. Hori whisky. Loditu egin dugu whiskize. Gero kafe bintzen dugu, da gero azkenien nata kapatxu, Dala niru kolorera egin dozu. Realitzea politia, ez da? Bai, da gozo-gozoa. Da gozo-gozoa. Ez da trago batean edateko modukoa, Ez, trago batean hartzen baduzun... Parkinsona. Ez, uste dut hirugarren erekin janaiko izango dudala. Zuek hartzen duzue, ez dakit, makina edo Starbuckseko kaferen bat? Inoz hartu dut, bai. Inoiz hartu duzu, baina ez normalean eta hori. Oina kafe hona iken dakitzela, eta nora joan dakitela, horra noa. Ederki, oso goxoak, oso goxoak. Laugarren bat ere edango nuke, baina uste dute osasunerako ez dela komenigarri izango. Mila esker. Nahi dozunien etorri, Bai, berriz esnatu beharra dudanean, ona etorriko nahi zalantzi gabe. Mila esker. Zuri. Gero arte. Bai, agur. Bai. Andonirekin ez, Andoni. Berarekin ez, niri begiratu, Andoni, niri begiratu. Zer pasa zait? Zu sorgintzen saiatu dela ulertzen, bere txistu horrek potere magiko dauzka, Andoni. Eskerrik asko, Ia bere sareetan erori naiz. Bai. Zerbait egin behar dugu, nolabait libratu behar dugu bere gandik. Bai, gu bakarrik ezin dugu. Gu ez gara kapaz txistulari horretaz libratzeko. Zerbait egin behar dugu. Badakit, zu joan handik eta ni hemendik. Zorteo, laguna. Zu handik eta ni hemendik, Andoni. Zu handik eta ni hemendik. Kaixo, arratsalde hona izue. Hemen ez diezue txistulariei sartzen uzten, ezta?
Eskerrak seguru nago hemen beraz. Bueno. Pintxo barra ederra daukazu hemen, Bai, noski. Zenbat pintxo egiten dituzu egunean? 150. Gutxi bara bera. 150. Bueno, taberna honek izena du Burdinola, ez? Bai. Eta nondik datorkio izena? Aitorren aitak, Atosono zen lan egin zuen. Hemengo jabearen aitak, labe garaietan egiten zuen lan. Bai, hori da. Eta handik atera zuen. Beraz, dekorazioak ere hortara eramaten gaitu, ezta, labe garaietara. Bueno, dena den hemen izango duzuela pintxo bereziren bat, eta egiten erakutsiko diazue? Bale. Oso ondo, hemendik, ezta? Bueno, hemen txegode, Aitor, Burdinolaren jabearekin eta Sarai, hemengo langiletako bat, eta azaldu mesedez ze nolako pintxoa egingo dugu. Bueno, ostegunero egiten dugu pintxopote herrisen, ez? Plazan dagoen taberna guztien artien osagai bat aukeratzen dugu, eta osagai horrekin taberna bakoitza bere pintxoa eitzen dugu. Azte hontako osagaia tomatia. Orduan egingo dugu tomatea duken burrito bat. Orain Aitor jungo da itzen, eta esplikatuko dutzuet gutxi gora era bere osagai, eta nola itzen den, eta bera jungo da itzen. Zer eskaintzen du Burdinolak? Pintxo eta aparte... Hemen deukegu pikoteo deitzen dugun kartat, pikotea jateko, eta baina gehien bat pintxoak. Pintxoekin lan itzen dugu gehien bat pintxoikaz. Ja. Eta txapelketatara eta hola urkeztu zarete? Bai, justo pasan astean bukatu indegu getzo honen lehiaketa, ez dakigu nola geratu degean, edo ez dakigu ondino nola bukaten den, baina... Ez dakigu, baina egiten dugu, dago guain bat, eta gero iraian presentatzen gara beste batean. Bakarrikan getxon. Ja. Bueno, pintxoa duke jarri dugu guaza, gero arroxa pizkatxuet, tomatie zatitute eta guakamolie. Eta guakamolie. Eta guain dugu jalapeñoak, jarriko dugu jalapeño pizkatxuet. Ostras, baina horre pikante puntu emango dio, ezta? Pizkatxuet, bakarrikan hor puntu bat emateo. Bale. Eta bain izten do itxiko do. Ja. Oso ondo, garbi, guanteekin da guztia, Aitor, oso ondo. Bai. Olaxe. Ara. Eta guain dugu botako dio gainetik saltza bat, egin deuna jogurrakaz, limoia, menta eta nata. Eta botatzen du pizkatxu bete gainean, eta... Saltza hori oso ondo dago, hola... Freskatasun hori, menta ematen dion freskatasun hori hartzeko. Baina gozaltzeko ere primerakoa izango zen, eman dituzun osagaiekin, gozaltzeko, intxaurrekin, bueno, orduan bota gainetik, Aitor, ikusten hemen jabeari aginduak ematen. Oso no. Bueno, hemen txedokazu, Saiatu zuke itzen, aber? Ni Erraza, bai, saiatu. Tita batean. Bai, animatuko naiz, bai. Bueno, beraz, esan dugu... Guasa pizkatzu den lehenengo. Guasa. Bale. Osa, lehenengo hau. Bale. Gauera arte... Bai, zea, zukaldea dauko gurekite goizetetik gabarte. Dozin ordutan etorri altzea, ze irekita gauz, osa, jatera dozin ordutan etorri... Ja, eta gero gauetan ere ambientea... Pero artean zehar daukegu eguneko platerra, bakarrikan eguerditan, laurak arte, eta gero, bai karta. Eta gero ambienteare badau, ez da? Bai, algotan beti egondu da ambientea, herriko bete jatorra ondu da beti. Jendea famatu era etortzen da? Osa, ezagunak eta etortzen dira? Noizbait ikusiot Mikel Goñi, ikusiot hemen. Mikel Goñi. Atletikeko jokalari bat beste, ez da? A ber, oain izteko orduan... Punta izte. Hemen? Hori da. Puntarekin gero itxiko dugu, bai. Igual pizk asko bota dugu, osagai asko. Bai, oso eskuzabala izan naiz pintxoarekin, oso eskuzabala izan naiz. Euskalduna asko jaten dugu. Hori da, begira zen olako pintxo puzketa, bihar, bueno, ikustezue, Bueno, baten bat baldin badator eta nik egiten baldin badut pintxoa, begira zen olako afari hartuko duen, ezta? Bueno, baizue, eskerrik asko, Aitor, eskerrik asko, Sarai, eta, bueno, ikusiko gara gero pintxopotean, Agoreio. Vale, venga, bauaz beste nun baitean. Andoni. Etorri. Ideia bat izan dut txistuleraz libratzeko. Bai? Bai. Zer ideia da hori? Gutako batek txistularia porturaino erakarriko du. Eta bertan bestea atzetik bultzatu eta uretara botako dugu. Ulertzen? Bai, ez da bat ere ideia txarra, Eta nola erabakiko dugu zeinek egingo duen amuarena? Hortan ere pentsatu dut.
Andoni. Zer da, Basier? Begira, erruleta errusierra. Ikusten? 6 pintxo daude. Eta hauetako batek pikante gindila daukau. Ulertzen duzu? Bai. Pikantea egokitzen zaiona, egin beharko du amuarena. Ados. Hoberenak irabaz dezala. Oso ondo. Andoni sentitzen dut laguna, baina zuri egokitu zaizu amuarena egitea. Ni atzetik joan eta txistularia bultzatuko dut uretara. Andoni, gogoratu plana zein den. Txistularia onuntza erakarriko duzu, bai? Eta ni atzetik etorriko naiz, bultza ingo diot uretara eta kabo txistularia. Ulertu, Bai. Sorte hon, Andoni. Ni hortxe izkutatuta, itxarango diot. Zein bakarrik nagoen algortan. Hain nago nekatuta, ezingo nukela txistulari baten gandik ere ies egin. Ez! Txistularia dator! Eta ezin dut inora joan, akabatuta nago, nere azkena da! Zure plana ere ez da oso ondatera, compañero? Emaitza txistularia 3, pintxo tapote 0. Aldatzera noa. Aztu gaitezen, txistulariaz behingoz, Bai. Fiska bat, ea despistatu egon behingoz eta Bai. pintxo botean barrena morgeltzen gara. Bai, ea azten dugun behingoz egia da txistulari hori. Bueno, hemen San Niko taberna. Goazen murgiltzea. Bai. Algortako pintxopotea nolakoa da. Ona. Bai, behitzen dute la mila de oro. La mila de oro deitzen. Baina jendeak diru asko gastatzen duelako edo kalitatez ona delako. Beti gastatzen da. Beti, Lagunek gonbidatzen ere, hori beti. Hombre! Pintxopotea, uneita bena jatetzea. Oso ondo. Hau da, unairen anaia da. Hemen, agorta bat. Eta gaur zergatik atera zara atletikeko kamisetakin. Ba, irabazi da, neska. Ja. Ospakizuna, Aizu, zuk bazenekin egiten olako soinuk eta... A ber, bota. Txakurra. A ber. Sí. Bella. Bat formula, a ver, bota. Septikar. Agurne. Hombre! Etorri gara, neska. Etorri zarie! Etorri gara, bai. Hainbeste buelta porta. Zazpiterritetan zan da futxo berandu. Bai. Baina, bueno, zer da egin behar duzuena gaur hemen? Hau da, ekitaldi bat, inaugurazio ekitaldi bata. Eta ze jende etorriko da eta etorri da honea? Etorri da, behitu, ikusi. Hordekuz, behitu. Patxi, Salina, Gorka Iraitok, Reyes, Alex Arduin, eta Iker Galarza. Iker Galarza! Hori da hondamendia, nola ekarri duzu ekitaldi batera, Iker Galarza, favore. Ekarri. Zukaldatzen dipinidiko Iker Galarza zukaldatzen, guatzen. Bueno, favore. Bueno, ba, esea,
Patxikin eta Gorkakin da ibiliko gea, Baina zindi gara, osake, hori ez entretenidu. Ez, lasai. Pintxopotera etorri eta atletikeko, bueno, jokalari horiak eta gaur egungo jokalariak, aurkezleak, abeslariak. Hombre, algortak merezi du eta San Niko igual, Nik pertsonalki Reyes ja ikusia daukat beste pintxo bote batzutan, nik ez dakit nire atzetik ote dabilen, bate daki. Bueno, guazen barrura, bai, guazen barrura, ba. Bueno, Iker, zer moduz nire herrian, Nire herrian, bai, hemen txe. Bengoatik. Jende jatorra, enun uste. Hau esan, Neri berdina gertatu zitzaidan, Gipuzkoarrekin. Bai, Donostia gu nintzen dela, hemendik bizirik nolateako naizta, bai. Bueno, hemen zer egin behar duzu gaurkoan? Bueno, gutxi nitza zeizu, A ber? Persebeak. Eta zeinak jan berritu lan pernoiek? Bueno, nik uste orduako jazuek igual alde nien beharko dut zuela. Bai, nik alde ingo nuke. Dute giti ja kanpo zaudete. Ez. Eta igual etxea junbarko zen. Ni etxea hemen bertan daukat, behaz. Baina? Probatuko zen dituzke honek egindako lanperna batzuk? Bai. Ausarta. Bueltatxo amamo diogu. Te amongu. A ver. Hemen daude Euskal Telebistako lagunak. Ormaza, Agre Gomez Korta. Zuek indezue programa bat diseinatu zuen neurrira. Bai, ez da? Bai, ba. Eta zuke jatu. Pote, eta bueno, Dani, banderilla. Bueno, camarero, banderilla oso datorki. Venga, bi camarero, mesedez. Tú, Samena, la ser. Bi camarero, mesedez, torpegi zauna. Venga, ba. Arreko Samen imingus. Venga, betxe, bi kamareroak. Oso ondo, hauek eraman behar ditugu aruntza. Lanpernak, goxoak, egin berri, ara, bost edo, goxoak. Bakarrik egin dituzue azeiterekin, olioarekin bakarrik. Ez dakit, berandu iritsi naiz, azalpenetara. Berandu iritsi naiz. Iker, nik galdera bat zeuke. I honea etorri eta zergatik jarridek semearen argazkia, hau ez aizi. Tipo hau desente gazteoek, ara, jarri honea oira. Hoxe, hile beltza gazteo. Bueno, gu pintxopotearekin jarrituko dugu. Arkaiz! Arkaiz, la leche! Garbi, kozinatuta gero garbi zaude. Hauen la leche. Bueno, sorte hono, bai, zuegu Sanikokin. Bueno, gorka, zorionak, denboraldiagatik, Bai, nire partiaz ere ni real zalea naiz, baina... Ja, ikuste, bueno. Gauza diren bezala dira, Bueno, Zelmuz, askotan etortze zara Algortako pintxopotera? Bueno, orain oporretan gehiago eta hobeto ba. Ja, gau. Kuadrillarekin, bultzatxo man, txikiekin ere, medikan ondo... Urtean zehar ez dago modurik, ez da... Zailago bada. Bueno, eta... Emazteak etortzen dira txikiekin eta gu bidaietan, oso. Eta zuek bidaietan. Gero esango dute futbolariak ondo bizi direla eta ara. Ja, ikuste, ezin pintxopotera ez, ezin Algortako pintxopotera etor. Hori nik okerrago, ez da? Hori da okerrena. Barkatu, ez zarete abez batza bat izango, ez da? Bai. Bikain abeste duzue, ez ondo akarri, bikain. Abez batza gara. Nabaritzen da bihotza laia duzu. Bueno, eskerrik asko. Ostegunero ateratzen zarete pintxopotea alaitzen? Ostegunetan eta ostiraletan, normalki. Bai, oso ondo. Eta bueno, pintxopotearekin zer ikusirik duen abestirik badaukazue edo janariarekin edo... Bai, Matxaren orpotik dator. Bota matxarena, bai. Bota matxarena. Tarte bat utzi beharko diegu, agian. Bai, ez da. Orduan azkenean zertan geratu gara, el Matxarena. Matxaren orpotik dator, mama gozua, erango niukela
poti dator, mama gozua, mama gozua. Kaixo. Kaixo, begira nik hartuko dut Bruno. Bruno. Zer da Bruno? Bruno. Tinto, hemen. Aizu. Zure garragardoa beti garden, fresko eta karboniko maila egokian Dasta dezazun. Taberna honek instalazio berezia du. Neri mesedez jarri, zurito bat maila karboniko egokian, mesedez. Itxoi. Bek. Lasai, lasai. Pior, tak. Tak. Eta orain, kolpetxoa. Taketa. Zapurtxo bat, momentuz. Orain, lasai ut. Hor, lasai. Eta orain, krematxo hori, ez? Hau bai, asie. Hau da gaurko pintxopotea. Zerena da? A ber? Perretxi gortu gaztata ospinarekin. Gortu gaztata ospinarekin. Bueno, bagoazen probatzera. Perretxi gortu... Hau, Oskara txikitan janberra, bestela... Bueno, oso ona. Oso ona. José Mari, ¿tú quieres bolso barato? Hola, ¿Quieres bolso piel barato? Marocco, piel de camello. Pero mira, piel ano dromedario, muy buena. Piel ano dromedario. Piel ano camello, oso hondo, miento, ala hace, Julio. Gaur ez zaigu pintxopotea de balde aterako. Ese, desde luego. Kuntxo. Ara. ¡Qué pacero! Ez gara ezagutzen, baina nik ezagutzen zaituz, zure abenturatan ikusita. Hori da, munduan zehar, bere abentura grabatzen, jende xelebrea eta jende oso interesgarria. Eseriko. Zai, hemen gurekin minutu. Bueno, ze hartzen ari zara, ni aterako dut. Kainatxo bat. Kainatxo bat atera? Nik aterako izutu haintxe bertan, lasai. Zuek segimen, bai. Ederki. Bueno, kepa, zertan zabiltza oraintxe? Orain amendik etxetik. Etxetik lasai. Egon naiz kanpoan denbora asko da eskertzen da pizkatetxean egoten. Ez da pintxopotea faltan botatzen? Beitu, ni oso gustora joaten naiz, baina bueltan nagoenean ere gauza txiki hauek eskertzen dira. Bueno, hemen kainak. Beste bat dia ez dakit ni, Nola ez? Barriko da... Gero faltan botako dituzu hauek munduan zehar, kepa. Justo mundu guztitik aurkitza duzu. Baina hemen hola burdinola bezala botata eta hola. Aizuta, pintxopote gehiago ezagutzen dituzu, algortakoaz aparte? Beitu, ni egia esan da ez. Oso. Asier, mesedez, duk ere pintxopote batzuk ezagutu dituzu eta... Bai, zurekin batera, bai. Ez que gero algortan ez dugu aipatu, baina algortan daude ezagutzen dira ATV, badakizu zer dan hori? ATV-ak. Telebistako Akademia? Ez. De Algorta de toda la vida. Entzuna izango duzu. Ez duzu entzuna hori? Bueno, ez daki. Baina askok, bai, askok erabiltzen dute, ATV. Algorta de toda la vida. Ez, lasai, hemen eseriko gara. Badugu tokia. Bai, hemen eseriko gara. Zer modu duz Algortako pintxopotea? Oso no? Bertakoak zarete zuek? Algortarrak zarete? Hombre! Hauek ere ATV. ATV zarete? Hainbeste jendek ez du zautzen hori, Hainbesteko jendek... Baina, Algorta toda la vidako zarete edo? Bai, ez da. Gazteak baino de toda la vida dira. Bueno, ostegunan etortzen zarete? Bai, ia. Zale amorratuak zarete. Bai. Hauek dira PPTV. Pintxopote de toda la vida. Ui, PPTV. Baina zuek ere bai, ez? Ez? Gula negatiba, Zer moduz Algortako pintxopotean? Ondo. Zelan zuek ondo ere bai? Oso gaizki. Oso gaizki. Bai. Bueno, baina egun luzea. Hau zenien, Zurea nahi baduzu. Aizu, pintxoa hartu dezue, ez da? Bai. Hemengo pintxoa zein da gaurkoa? Ez da zona,
Baina normalean, Maiz tabernak oso pintxo onak ateratzen ditu, eta oso ondo bazkaltzen da, eta begira, pollo Maiz, hot dog... Pollo Maiz, tia! Judi, niska honin zi propaganda itzela eman dio. Gaurko pintxoari. Baina tortilla pintza oso ona da. Algortako oberen da. Hori izan behar. Konpondu duzu. Oso ondo. Japanese restaurant sushi bar. Algortan denetari dugu. Antoni, jode. Hemen badaukazuet nola zen chupito chinito. Chupito chinito baduzu. Chupito chinito du bezala. Japoniara. Mundu osoa algortara etorri da. Blertu. Zatoa. Zurito bat. Un zurito bat eta bi zurito bi. Osea, Due zurito bi. Due zurito. Janari japonesa baino zerbitzaria italiarra. Hori da. Asko edan dugu, Andoni. Asko edan dugu. Zui pintxo, ke pintxo brasileiro jarriko diguzu orain? Podemos ofrecer un sashimi de atún rojo de Almadraba, de Cádiz. Podemos añadir un gumba de changurro. Ah, changurro, Euskal Herria, noski, Euskal Herria. Uramaki de bacalao, que es el pincho pote de hoy, de todos los jueves, de Nico. Esto es el pincho pote. Hau da, gaurko pintxo potea hemen taberna honetan. Brasil Copa America oin galdetu beharko gonduke. A ber, Andoni, hau hartu behar da, arkatza izango balitz bezala. Hau da, begira. Hemen, olartu, pizkat atzera, erdialdean edo, eta orduan ja pintza mugimendua egin behar duzu. Ea ba. Ea ba, apa Andoni da, ospea. Hortxe! No, busti, eta barrura. Andoni, bainatu ez, busti. Ai. Casi. Ez dago modurik, ez dugu lortuko. Andoni, ona, Bai, vamos ya. Hemen busti. Taneretan? Baina hau ez da berdina. Txangurro. Solo pillo asado con patatas fritas, habichuelas y tortilla. Bagia, esate dizute, ez nuen espero algortako pintxopotean halako girorik egotea. Esan dizun ba. Begira zein dagoen hor? Txistularia. Eta ez dago armatua. Oraingoan ez du ihes egingo. Ara, laguntxo, bukatu zaizu zure zorte ona. Orain gure atzaparretan erori zara. Kosta zaigu, baina azkenean bukatu dugu txistulariarekin. Bai, orain zer egin behar duzu txisturik gabe, Zer egin behar duzu? Hori, zer egin duzu, Tiene Bilbao un gran tesoro que adora y mima con gran pasión.